Aurten 25. urteurrena ospatzen ari den berako abesbatzak ospakizun horiek borobildu egin ditu herriko San Esteban bestetako txupinazoa botaz. Fatima González gaur egungo zuzendariak eta Begoña Arrudik lehenbiziko zuzendariak bota dituzte lehen suziriak, bortzeguneko bestei hasiera emanez. Suziria piztu antzinetik, euskaraz eta gazteleraz herritarrak agurtu dituzte Fatima Gonzálezek eta Begoña Arrudik. Segidan, abesbatzak festara kantuaren bersio labur-laburra abestu eta piztu dute txupinazoa. Fatima eta Begoñaren ondotik, abesbatzako zuzendaritzako batzordeko kideek piztu zituzten suziriak, Jose Mari Etxea presidenteak, Espezela eta idazkariak, Lourdes Astondoa diruzainak, Maria Barrero, Eva Portu, Jesus Goikoetxea eta Gerardo Solano, eta gero abeslari guziek ongi antolatuak ahotsen arabera. Abesbatzako kideek elkarrekin ospatzekoa zuten San Esteban bezpera eta txarangarekin batera ibili ziren kale jiran. Gainera, aurten 100 urte bete dituen Euskaldunari atetxean ere zorionak kantatu zioten Fernando Lorriaga eta Maria Consuelo Tombo, gaur egungo nagusi. Bertze ostatuetan ere eskaini zituzten emanalditxoak, gero elkarrekin bazkaltzeko. Halere, Jose Mari Etxea presidenteak aipatu zuenez, gero txintxo etxera joatekoak ziren, San Esteban eguneko mezan kantatzekoa baiziren. Joan den urteko txupinazoan izandako gorabeheren ondotik, aurten ere kezka somatzen zen herriko etxea. Gainera, UPN-eko zinegotzi bakarrak, Juan Losak, Espainiako bandera jartzeko asmoa agertua zuen, baina gaur egungo eta lehengo udalkideek konbentzitu duten onbait. Halere, herrian dauden pintadak eta etaren aldeko mezuak ezabatzea eta simboloen legeak dioena betetzea eskatu du. Halere, erran bezala, ezen aparteko arazorik izan, naiz eta plazatik urez betitako globo batzuk ailegatu diren losa zegoen balkoiran. Herriko etxeko balkoietan, herriko ikurra, Nafarrokoa eta ikurrina ageri ziren, ez ordea presoen aldeko mezurik eta zapilik, joan den urteko goraberak sortu zituztenak. Horren ordez, bilduko zinegotziak eta plazako bertzain lagun herrira ekimenaren kamiseta urteinak jantzia zituzten. Bien bitartean, Elizako eskila jotzen zuten eta plazan besta giroa nagusi zen, xampaina eta gozotiak barra baizebiltzen. Erraldogi eta buru handiek ere bere ibilbideari ekin zioten, Ezkerur Gaiteroen eta Inkasabel Sarangaren laguntzarekin.